guk ere ebaluatu behar dugu. Beraz, gure praktika eta gure ebaluazioa ikusteko modua ikasleekin lantzeaz gain, ikasleekin gauzatu egiten dugu, bihurtzen dugu gure lanabez ikasleek esperientzia bat izan dezaten. Orduan pixka bat mugitu egiten gara bi alde horietan. Guk irakasleok esku hartzean modu batera planteatzen dugu ebaluazioa izpide eta izateko ikasleekin. Orduan pixka bat, beraz guk ikasleekin planteatzen ditugun galdera guk ere gure buruari planteatzen dizkiogu. Zer da ebaluazioa, zertarako, nor eta zer, eta guk nola ulertzen dugu ebaluazioa? Guk ebaluazioa ulertzen dugu hobekuntza prozesu jarraitu moduan, baina hobekuntza prozesua ikaste-irakaste prozesuan kokatuta. Ebaluazioak lagundu behar digu eta ahalbidetu behar digu ikaste-irakaste prozesua aberasten, ontzen eta elikatzen. Eta horrek badu zerikusi zuzena ebaluazioa eta hezkuntza ulertzeko moduarekin. Guk ulertzen dugun eta lantzen dugun modua lotuta dago, Elenak hasieran aipatu bezala, bizitzarako eta lanbiderako estearekin. Eta guk prestatu nahi ditugu pertsona osoak, guk prestatu nahi ditugu irakasleak. Eta horretarako bide horretan gure ebaluazio objektua edo guk begirada jartzen dugu ikaste-irakaste prozesuan. Guri inporta digu bidean gertatzen dena. Eta bidean gertatzen dena saiatzen gara hobetzen edo bidean gertatzen denari saiatzen gara erantzunak bilatzen prozesua azkenean hobetzeko eta lortzeko. Eta beraz, ebaluazioan begiratzen ditugu ikasleak, baina ikaste-irakaste prozesutik informazioa biltzeko eta bidean egokitzapenak egiteko. Eta aldi berean geure burua ere behatzen dugu batez ere diseinatutakoa berrikusteko eta bidean edo gero moldatzeko. Eta beraz, horrelako ebaluazio baten erreferentea kompetentziak dira, lortu nahi ditugun edo ikasleak gaitatu nahi ditugun horietan. Pixka bat guk ebaluazioa ulertzen dugu edo begirada jartzen dugu lorpenetan. Eta lorpenak ulertuta, hasieran planteatzen genuen arazo edo egoera edo erronka berri hoiei aurre egiteko ikasleek abian jartzen dituzten estrategia edo baliabidei. Orduan, hoiei begiratzen diegu. Eta hortikan prozesua egokitzen dugu edo moldatzen dugu, aldatzen dugu eta hor dabil jokoa. Ebaluazioarekin berdin ziurgabetasunarekin egin dugun bezala begirada jarri nahi dugu lorpenetan eta beraz ikaslek aipatuko dituzte beraien lorpenak zein izan diren prozesuan eta berdin guk irakasleok. Lorpenei dagokionez azaldu behar dugu ziurgabetasunetik arrakastara iritsi ginela. Aipatzekoa ziurgabetasun unean geundela ez genuela ondo pasa edo beldura genuela ea lortuko genuen. Baina arrakastara iritsi ginenean ohartu ginen gure kabuz da gure esfortzuarekin gai ginela emaitz on bat ateratzeko. Ze izan ere estrategia guztiak ulertzeaz gain gai izan ginen gutuna idazteko irakasle bati, gure proposamenak azalduz, eta egin dugu lanarekin oso gustura geratu garela esan behar dugu. Igual izteko eta, denbora aldetik, materian gertatzen zaigun gauza bera, ez? Ez dugu ondo kudeatu. Eta orduan, emozionatu egin gara, eta azten gari berroetan, eta ez dugu bukatzen. Bukatzeko gelditzen zan pixkat, gure ikuspegia eta zehaztea zer dan hartzen dugunen kontutan. Eta hor igual, 3 idei garrantzitsu guretzako igual, aldarrikatzen dugu, ebaluazioa izan daitekeela berrikuntzarako lehenengo urratsa. Ze ebaluazioa aldatzen baldin badugu, behartuta gauz beste kurrikulumaren edo programazioaren gainontzeko osagai danak aldatzera.
Zer gertatu da oin arte igual hezkuntzan eta metodologietan oso oinarrituta egon garela, eta orduan hasten garela metodologia berriak sartzen eta ez dakize, baina gero ebalatzeko modua ez dela egokitzen. Eta igual lan proiektuka lan egiten dugula eta maieran azterketa bat egiten dugula. Eta orduan gure aldarrikapena da, igual ebaluaziotik hastea, ebaluazioa birpentsatzea eta horrek ekarriko digula gainontzeko aldatzea bebai. Kontatu ditugun aukera horiek ere eskintzen dizkigu. Eta eskerrik asko arretagatik eta barkatu luzeera. Bueno, eskerrik asko danoi, etortzeagatik eta batez ere ikaslei, plazer bada ikasleak hemen holako forotan gurekin egotea. Eta honen beste zordun kaferako parada hartuko dugu, justu hemendik irten kantinara. Joango gara eskolako kantinara, ezagutuko zuean, eta bertan izango dugu hori kafea prestatuta, eta pixka bat birrantolatzeko, Zatuko nuke 11 eta 4 denetan edo bueltan izatea. Guentzet tartetxo bat, ordu erdiko tartetxo bat izan dezagun balkarrekin hitz egiteko. Bale, mi esker.